Joandako egunean zoologikora eraman ninduen Amoña Martxelo honek. Zea bere piloa zegoen. Neri gehiena gustatu zitaizkidanak pinguinoak izan ziren. Ez dakizu zein dotoreak diren. Badirudite sinfonia batetako musikariak, bere frak eta guzti. Aita, ama eta semea ari ziren solasean. Eta aitak kru zioen. Amak kru ere. Eta semeak ere kru. Eta honela egon ziren solasean, baina denbora askoan, Aitak kru, amak kru, eta semeak kru. Baina honako batetan pinguino gumea biziki poztu zen, eta hasi zen kru, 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 kru. Eta aitak zapla! Baina sekulako zaplasteko eman zion, eta esaten zion. Honela ikasiko duk, elkarrizketaren aria ez aldatzen. Zein farregarriak diren pinguinoak, ez da? Hemen egiten da Dondon Kikilikon, Joseba. Zuk etxetik ikusten duzu Dondon Kikilikon? Eta honela pentsatzen zenuen izango zela? Honela xe, iguala? Bai. Nongo tarra zara zu, Joseba? Bai. Nongoa zaren? Osartekoa. Ta nondo agori? Urrutiagon. Baina, ze herritakoa? Urrutie. Bai, urrutin da, Urrutin. Baina, ze gamako ezautzea bazu? Neu juten ezau, kotxen. Ze gama kotxen jotezea. Bai. Ze gamatik urruti dagoen baserri batekoa zara. Bai. Ba, begira, Dondon Kikilikon hemen egiten dela esplikatu dizut, azaldu dizut, eta hor ikusten dituzun horiek dira kamarak, Bai. eta kamara biei agur egiten badiozu, zeure etxean ikusiko zaituzte. Bai. Ikusten duzu, han piloto gorria pisuta daukan ura, Bai. hiru jartzen, egiozu agur, Agur. horaxe, bez? Eta zure etxean ikusten nahiko dira. Bai. Txirrimil eta txibiton zuk ezautzea dituzu. Bai. Bai, ona etorri zaren ikusi dituzu, ezta? Bai. Ara nondo de mirri eta txiribiton. Kaixo, Joseba? Zer moduz? Zer dira gaiztuak? Ez da hotxe, Zer? Ze? bezala azarrokoa, San Martin, Samartinetan gaudela? Bai. Ez izona egu berritan. jaikizen bada, bajazen bada. Zer? Bueno, Joseba, eta barkat mirritxa txiribiton nik aurkeztu ditut, baina baduzu beste lagun on bat ere hor zuekin. Hoixeba, edukazio txarreko tipoa. Josinazio Salaberria ez zeok hemen. Urte askotako, Josinazio. Nor da, Josinazio Salaberria? Eta iritsa jolasek. O tipoa. Gurekin isketaldi batea etorriuk. Ikusten Aide, duzu... tximista. Txidon, nolakoa zurre? Zurra? Borobila eta gorria. Gorri horrea, bueno, ba... Joseba, zu pexosoa zera? Baina lagun txarra euskak. Bakizu ze ingo dugun, alde ingo dugu eta gero etorriko gara. Konforme? Bai. Mirri gaiztu dauta gaur. Ez? Bai! Agur, pexoso! Jaimek, jakin nahi zuen, zertara etorri zaren. Tenion esango, dudarik ez. Hau Josinazio Salaberria delako. Belentzalen elkartekoa. Ezta? Halaxe, da. Eta esaiguzu lehen da biziola babatian, zer den Belentzalen elkarte hori. Belentzalen elkartea, elkarte guztiak bezala. Gauza berdinak, berdintxuak, ikia, atsegin dutenak, bata bestiak ikusi, eta hitz egin, eta bata bestian lanak konparatu eta barra egiteko. Hoxe, ni potizalen elkartekoa nahi zen bezala. Holaxe. Eta nun dago zabalduta elkarte hori? Hemen Donostian, o denak. Espainian izango dira, 50 bat gutxinean. Katalunia aldean entzat erruz dira.
Eta geho, asko geho. Europan? Askoz gehiago. Ba, ez beste hainbeste, zetik Europan Frantzian bakarra da. Frantzia guzti jartzen duena, Alemanian bio irudia, Austrian beste bat, Italian. Eta munduan? Europa guztian, baita, Afrika aldiene badia, Ameriketan bai. Eta galaxietan, espazioan? Galaxieta hondik ez gehiatu noski. Goi xamarrian eta janoiz biheltzen dugun hemendik zerbait. Nik uste, ilargiren adar batean jarri beharko litzakela jaiotzaren bat. Motor batean. Txintxiliek, Aixu, Osinazio. Eta nolako esperientzia daula jaiotzak belenak egitea, prestatzea? Politia, ne iritziz, oso politia. Nik uste gehien agazik gehala, umeko eskorretatik, 12 urte genitunean, askotan gutxi egin ere bai, harriko eskorrekin, kortxuekin, zilarrezko paperakin, gorondilo, eta lehengo irudi alambrezko hankak zituzten irudi egiteguekin. Gu bezalako gu gainea urte dituztenak bintzat. Gaurkuak plastiko egin dituzte bino. Eta borondate honekin? Eta borondate hona. Mira, hemen txeko hau txiribiton, hau ere, kortxoakin eta este plastina eta izen bat gauzakin nahi dan. Borondateak honekin ere. Por cierto, txiribiton, xertarako ekarrituk azitu nahiek. Horrekin zein behar duk. Ez zein godun honek. Jan egin behar dikazitu, alproga lagua. Gute jo. Aixu, zer gehiago galbeto behar nizun, Josinazio xala berria. Bai, orduan, jaiotzak egitea eta hori, eskulan bat bakarrik? Ez, eskulana bakarrik ez. Bai, garrantzitsuagoa, importantiagoa izan genezake, hor presentatzen duguna dela. Jesusen jaiotza izan den hor. Izan genuen hor. Beti pake eta maitasun eta pake ezke gabiltza. Eta oain, segula baino gehiago noski. Eta hortxe dugu maitasuna eta pakia. Maitasuna eta pakea aldarrikatu nahi duzu. Jaiotza hortan. Hori, oiukatu nahi duzu. Hoxe da, hoi zabaldu. Eta, justu duzu, jaiotzak egitea eta hola, zer dela bakarri antzinako jendearen zat, jende xarren zat, ala, ni bezalako moderno baten zat ere izan daitekela. Bueno, urte batzuek izan zituen uzki, pixkat jetxi zena. Baina berriro iruditzen zaigu indarratzen nahi dela, o gutxinean gehiago zabaltzen dela. Badaki gutxinean irudi gehiago zabaltzen dela, eta beste irudi batzuek baliak, Baina irudi joiek ez dute beste zertako balio. Beste inon hartzeko ez dute balio. Jaiotzan? Jaiotzan bakarrik. Eta jaiotza eta zaigela, zuk jaiotza batzuek gara izkibuzu? Bai, garritu batzuek, jendiak... Oso polita gaina. Zertik oso erratxak bat dira, iteko, hobek modelo txar bat, izango da hortako. Zertik, ikeratu ingoute bat duño gehiago nenian, lan asko dutelako. Baina, lehenen guga dugu elkarteko lagun batek egina, azten Aramendi. Nola duizena? Aztenzion Aramendi. Aztenzion Aramendi kindakoa? Haixe da, bai. Eta horreo mogura presentatzen du hor, Asturiasko mogura. Bai. Horreo bat ematen du. Eta hoi eskaiolakin egindakua da. Hoi politxa da beti jaiotzak, edo zein kulturaren moduan egiten di, ezta? Bai, bate bestea moldatuta. Bigarrena berriz, hoi non nahikoa izan lehik ez, etik bi hoi du paeta zar. Estape bat. Paeta zar eroiak eta egurra gerdi eroiak, zapi bat gainetik jarri. Hoi da mundu guztian daudena. Bat, hoi non nahi jarri genezake. Bai. Noski. Euskal Herrian esate bateko. Baitar, Eta hirugarren hau berriz. Estiguzu esan nork egina duen? Bueno, bigarren hori nire emaztiak egina da. Hirugarrena bezala, hirugarrena ere. Emaztiak izenik ez daukala? Bai, Elena Mujika. Elena Mujika egin du, txondo. Bai, eta hirugarren hori alaxe da. Hau bai, hau euskaldun bezala, errendiko baserri bat da, modelo bezala hartua. Baserri eder polita, Bueno, puzketan eta bino, gauzontako espeziala. Oso polita. Eta nola egiten duzu gauza guztia? Zuek egiten duzu dena, tegiak eta dena? Ez, figurak eta irudiak, zelen ez datek genuen bezala, horiek eosi egiten ditugu. O plastikozko, edo
Baina etxea, Katalana etxe dira asko. guzti-guztia? Guzti-guztia, etxe guzti-guztia. Eta zuaitza, eta astua, eta Zuaitzak bilatu eta moldatu. Astuak ez dago inberrik. Astuak ez, astuak. Ontako bestia, inbeste bilatzen, nino? Munduan ugari Bizote, gaude. bai. Jakina. Aixo, eta beste hemengo hau? Oso Hemengo hau politxa da? oso arrarua da. Ba. Bade, Ez dakit. bitxurrek egindakoa dela. Ez dakit, koko oztuak digela usteut, bi aldiabek. Bai. Eta zairen egina da, jaiotzau. Nire ustez, misinoren batekinak dira irudiak eta dena beak moldatua. Oso polita, Oso Gauza polita da. edarrak egite zuzue, Batzutan egin eta bestetan ekarri hazi eta hola. Oso polita denak, niri dena den, gehien gustatu zaidana, pakea eta maitasunarena izan da, Hoi, behar dugu denak. Jakina. Noitxe behar dugu denak. Bai. Txirrik batez ere. Aixu, mira, hemen txiribiton, ari da. Ez da gixeriten, ea segin duen txiribitonek. Segin du. Ara, Bide nolako jaiotza polita prestatu duen, behar. Bertan jaiotza jarri eta errei ere prestatu du. Begira, plastilina segin dituk, txiribiton, hauek, San Jose, da, eta urrajua, txuri-txuriak, bat ere guzti hartu gabekua. Eta errege bat, habira, kortxo batzukin, eta hoi zer da. Xagutxo bat? Zer da? Astoa? Txakur bat? Txakur bat txixa egiten. Eta hoi gigantia. Olentzero? Zer? Astoaren gainan diguana? Eta ez jan lasituna gehiago, Nahiko. Oso politiak egin ditu txiribitonek, ez da? Brojalakoa. Oso politiak egin ditu, ez da? Oso politiak. Eta edozein aurrak egin litezke olakoak. Edozeinek. Zuek egin dituzuenak edozeinek ezin litezke. Bai, baitare. Bai, oso politiak. Pazientziz eta... Eskerrik asko Josinezio Salaberria, gauza politiak dituzuelako eta gurekin Ion Xaradako. Eta, oain, txirrien bila jundar dugu, sorpresatxo bat, daukagulako zuentzat! Zuri txaloa, zuri! Eskerrik asko. Ara, txiribitonez, olentzeroren bila joan dira, Bai. eta zuk olentzerori zeskatu duzu, Joseba? Guasola. Zer? Guasola. Guardasola? Bai. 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 Hotza urte aldean euri asko italdua? Gero, ure betzekoan iturrin. Iturrin gero, jungoniz, betzezea guasola. Joku politia asmatu duzu gainera, Iturri urrutean, Bueno, begira, mirri... ganjan ondon. Mira, mirri eta txiribiton olentzeroren bila joan dira, eta txirriren bila. Baina ez dakitena da olentzerok ezintzuela gaur hona etorri, eta orduan txiribitonek berak egingo du olentzerorena. Bai. Zu joango zegoen txiribitonen gana? Bai. Bai? Segi ba. Hemen heldu gara ba berri on batekin, gure embajadore olentzerorekin. Aritu duenean, Jesus jaio dela, laizterka etorri da berri ematera. Horra, gure olentzero, riba handia duela eserita dago. Kapoiak ere baitu arrautzatxoekin, bihar meriendatzeko mokau gozoekin. Olentzero buru handia entenimentu jantzia, bakarratxean edan onbentu amararroako bultzua. Olentzero buru handia entenimentu jantzia, bakarratxean edan onbentu amararroako bultzua. Aiuzen tribandia, tralaralaila, aiuzen tribandia, tralaralaila. Olentzero buru handia entenimentu jantzia, bakarratxean edan onbentu amararroako bultzua.
jatera, Gabon gaua ondo ospatzeko, aitaren tamaren ondoa. Ikusiko dukaita farrezka, amare pozatxe gine. Eragian guti aurreko danbolin horri, gaztainak erreatea, gaztainak arreatea, txipli txaplapun. Gabon gaba pozik igaro dezagun. Olik zero buru handia, entendimentuz jantzia, batarratxean edan omendu, amararroko putzua. Aiurde tripa handia, la-la-la-la-la-la-la-la-la, aiurde tripa handia, la-la-la-la-la-la-la-la. Olik zero buru handia, entendimentuz jantzia, batarratxean edan omendu, amararroko putzua. Olik zero buru handia, entendimentuz jantzia, batarratxean edan omendu, amararroko putzua. Aiurde tripa handia, la-la-la-la-la-la-la-la, aiurde tripa handia, la-la-la-la-la-la-la-la. Gaur, hemen bazkaltzera gonbidatuko zaitut, kapitaina. Ni gonbidatu, baina da dirurik? Zu lasai, uztaidazunerik. Harri, zer jango zenuke? Ez dakit ba, edo ze gauza. Makaio kroketak, esate baterako. Garzon? Eta zertarako ekarri duzu guardasola hori. Uztaidazunerik. Buonasera, signori. Buonasera. Zer hartu nahi dute? Azteko, per probare, makaio kroketa batzu. Oh, capisco. Atzerritarra gara eta euskal sukaldea probatu nahi dugu. Capisco. Subito bacalhau tortilla. Kroketak. Capiccio. Ikusiko duzu. Baina dirurik balduzu badama. Zu lasai, uztaidazu. Bacalhau kroketak, signori. Probazazu bat, erroke maitia, jantzatzen zaizu. Ona zegoen, kapitaina? Bai ez dio, oso ona zegoen. Zer gehiago nahi duzu, kapitaina? Lui, probare. Kapitainak dio, saltxitxak eta odolkiak nahi dituela. Salchicha y morcille. Subito, signora, subito, signora. Probare. Ziur gaur gabean, platera garbitzen bukatuko dugula. Lasai, baina xirik, uztaidazuneri. Signori, salchiche e morcille. Probazazu saltxitxe bat. Lui, probare. Ona zegoen? Lui, probare. Bai ez dio, oso ona zegoela. Adesso, signori. Zer gehiago nahi duzu? Erroke maitea. Kapitainak dio, sagar tarta nahi duela. Oh, la torta. Per probare. Per probare. Ikusiko duzu. La torta, signore. Torta. No, signore. Ez du ezer gehiago nahi, jaun. Spaghettini. Espagetini jauna. Nahikoa dugu. Orain? Hau dena. Signora. Probare. Probatzera eramango dugu. Signora. Eta... Ona baldin badago, biarritzuliko gara. Goazen, erroke maitea. Agur? Provare?
Provare? Zer da provare? Io non capisco niente. Baina zer gertatu da hemen? Provare. Eta, Joseba, hauxe da debuluzon, hementxe egiten dugu toki honetan, eta nire eskuinaldera, bestaldean zauten honen ezkeraldera, salsatarrak kokatzen dira. Salsatarra donostiarra ditugu, azurtza tarrak, eta bereiek joan zen astean ere gurekin egon ziren. Eta pika taldea berriz, Legazpiarrez osatuta daukagu, eta beraiek izango dira pika taldea defendatzen saiatuko direnak. Lehenengo, Mari Jose Azurtza, aurrera, zure txanda da. Mari Jose, zuke programako goraberak ezagutzen dituzu dagoeneko, sariak zeintzu diren ere ezagutzen dituzu, zein sari eramatea gustatuko lizizuke? Gitarra. Gitarra, ze ba? Ba, ezagit. Nire nahiak esan ziralako. Ah, bai? Bai. Eta berari gitarra gustatzen zaio? Bai. Berak gitarra jotzen du? Ez. Eta ze ikasten hasi behar alduz? Ezagit. Zuke musika tresnaren bat jotzen duzu? Bai. Zein? Txirula. Bai, eta zertzara, musiko ona edo erdipurdi ditekoa? Erdipurdi. Ikusiko du, erdipurdi ez zibili oraingoan, orain lasai hartu eta erantzun zuzen amaidazu. Ipiniko dizugun froga, honako hauxe ez da izango, baina antzekoa bai. Puzle bat ipiniko dizugu, honela, puzlearen 6 zatiak banatuta, eta zuk osatu egin beharko diozu. Ezkerretik eskuinera zenbakiak esan beharko dizkidazu. Ulertze duzu zera, ezta? Zuk ere bai balaxi, ezta? Gero zuri ipiniko dizudan froga izango data. Bagizu beraz, nondik nora doan froga hau, eta 30 segundu aurrera. Laua eta bosta, bata eta bia, eta hirua eta seia. Laua eta bosta. Laua eta bosta, bata eta bia, eta hirua eta seia. Ez da oso zuzena, laua eta bosta. Eta seia eta hirua. Seia eta hirua eta? Eta laua eta bost. Ez, lau eta bost, eta bita bat. Eta bita bat, orden horretan bai, zuzen. Amar Buistarri, salsa taldearentzat. Ikusi duzu ezta, horixe da erantzun zuzena. Eta erantzun horrekin noski zuzena zen, Amar Buistarri salsa taldearentzat, pikako laguna, aurrera balaxi etorri. Aurreaino. Zer moduz balaxi, ondo? Ondo. Zu Legazpiarra zara, ez? Bai. Eta mendira joatea eta gustatzen zaizu? Bai. Ze menditara joaten zara zu esate baterako? Adios, harrapatu zaitut. Aizkorrira esate baterako? Bai, oso gutxi. Gutxi, goraino ez zara joaten? Ez, urruti da, ezta? Ikusi duzu zein den hemen ipintzen dugun lantxoa, badakizu, ezkerretik eskuinera esan behar dizkidazu zenbakiak, eta bista ondona bestik ez duzu behar. Venga, ba. Bata eta bosta, Bai, bat eta bosta. hirua eta bia, Ez da, bat eta bosta hurrengoa zein izango da. laua, Ondo, segi hor. Laua eta, seia, seia, eta azkenekoa, bia eta hirua. eta hirua, zuzen. Ara hortxe erantzuna. Mari Joseren anaiak nahi zuen gitarra, hortxe daukazu eta erantzun zuzena, gitarra horren erantzun zuzena, hortxe, beraz, Amar Buistarri irabaziak dituzu, inungo zalantzarik gabe. Koldo Azurtza, aurrea. Kaixo, Koldo. Ez dakit, uste duten izula galdetu, lehenkoan, zu ikaslea zara ez da? Bai, ikaslea naiz. Eta ze ikasten duzu? Medikuntza ari naiz ikasten. Medikuntza, beraz, familiko kontu dator, aita ere... Balitxeke, bai. Ola, oituratik eta hainbeste ikusteagatik eta barruan sartutako zoraitzatia baina. Gaur egun esaten dute medikuentzat oso... Larri dagoela lan aurkitza eta hori dena. Zuzen mediko tipo izatea gustatuko litzaizuke, zuri? Medizina deportiba ez litzaieke gutxi gustatuko. Medizina deportiba, tira. Izan liteke bide bat. Bai. Ogibideak
zuk esan duzu, mediku izatea gustatuko litzaizukela, hori izango da orain ipiniko dizugun lana. Atzerritar persona batzuen izenak jarriko dizkizugu, eta izen horietan bertan, ogibidea jakin ahal izango duzu. Izenak silabak eta aldatuta daude. Nola, ez dut ulertzen. Atzerritar batzuen izen personala jarri? Propilua? Bai. Oso arreba dira. Esate bateako, zain txibi. Eta hori da, bitxi zain. Bai, ulertzen dut. Bai. Ulertzen dira zuzta? Ba, froga antzekoa jarriko dizugu, eta 4 atzerritar persona horien ogibideak asmatu beharko dizkizuzu. 40 segundu. Lehenengoa bitxigile. Bitxigile. Sendagile azkena. Sendagile. Basa zain. Basa zaina. Bigarrena. Unai. Zuek esan behar dira, erantzuna zuen eskutan da. Unai. Nola? Unai. Unai, horrela xe bertan. Ez da zalantzatzen dute, baina hauntzat eman behar. Unai. Unai da. Bai. Zerra, azuk esan dira, Unai edo gazteleraz boiero esaten dena, euskeraz Unai ez da oso hitz ezaguna, zenbait hogetan erabiltzen da, baina hori zen. Beraz, 10 puxtarri eta 20 saltsak dagoeneko dauzkana. Jaione Barandiaran. Jaione dagoeneko ikasle mundutik pasata dago, eta ez? Gaizki egial naiz? Ikasle eta irakasle dana. Bia zara? Dana. Konta eguzuz pixkat zure bizitza. Irakasle ze irakaste duzu? Danetik, baita ere, informatika, giza zientziak, natur zientziak, eta... Egon da, berriz langabezia honetenak erakusten baitu. Eta ikasi ze ikaste duzu? Pedagogia. Pedagogia. Zu, segi hortan ba. Ea ba, orain suerte pixka badukazun, eta 4 atzerritar persona horien izenak ipiniko dizkizugu, eta zuk zein ofizio duten ondo asmatzen diguzun. 40 segundu. Irakasle, bigarrena. Irakasle, bigarrena. Zizerone, azkena. Zizerone, azkena. Gogora balaxi, zuk zer horrek ere lagun dizaiok ezula. Demora joan zaigu, bi izan dira asmautakoak dena den erantzun zuzenak hauxe ditugu. Linotipari, irakasle, moldatzaile eta Zizerone. Oso okar ezpanaiz bi bakarrik izan dira asmatuak, beraz, 2 apuxtarritan utziko ditugu, 4 puxtarri, pikatarrak. Ogeita! Ez harta, 14 puxtarriren, jaber, ze ogeita. Luis Mani Azurtza. Kaixo, berriz ere. Ondo esan beharko, gu bintzat. Tira. Postuzen naiz. Txuleta eskutan eukiz gero gainera, lasai jotea normala da, ezta? Bai. Bueno, ikusi dugu semea ere medikuntzarako datorkizula, zeko aholku ematen dizkiozuzuk? Ez ditu asko betetzen, bere gisa dator. Bai, ez alitu aitaren zeak betetzen ez? Ez, hobeto dator eta baino. Bueno, ala bedi. Toxikomania zenuen zuek aukera dutako gaia, eta horri buruz gogora ezagun egingo dizkizugula 10 galderatxo. Lehenengoa, nortzuk dute tabako erretzeko joera handiagoa? Persona extravertidoak ala persona introvertidoek? Introvertidoek. Ez da zuzena. Eta hemen gainera denbora bada, baina ez dizu utziko ze bat ezpazen bestea zen. Ba, extravertidoa dira askozaz ere. Ziarroa erretzeko joera gehiago dutenak. 1924 urtean, Lewinek drogei buruzko lehenengo klasifikazio serio egin zuen. Excitantia sailean, tabakoa eta katekin batera, 3. droga bat zegoen. Zein? Excitantia sailean, tabakoa eta katekin batera, 3. droga bat zegoen.
Lewinek 1924 urtean egindako sailkapenaren arabera? Kafeina. Kafeina. Ontzat emango dugu denboraz pasatxo zen, baina dudei gabe hortxe zeneukan, hortzetan. Marko Aurelio, Erromako enperadorea izan zen, historiak ezagutzen duen lehenengo opiozalea. Mediku ospetsu baten errezeta bidez hartu zuen opioa hartzeko ohitura Marko Aureliok. Nortzen mediku hau? Galeno. Galeno. Zein ikuspegitik esan daiteke, alkoholak elikagai edo alimentoa baduela? Kalorien aldetik bakarrik. Kaloriak. Eta ura, eta kaloriak. Ez genuke horrela zehatuko, baizkoan utziko dizugu, denaren berez ez legoke hori zehatzerik, baina kaloria batzu badituela onartuko dugu, ez da... Erruz? Erruz. Eta tentsioa baju daukana etzatere osun dut. Ez du balio. Ez du balio? Ez. Hanik horrela zehatutan eukan. Alkola edan ezkero, nahi guztik esaten zuten tentsioa baju baldin badok dizu, alkola edan eta atutuko zizu. Ez, hori bera etorri da, teori hori. Horain ez da erabiltzen. Nolaz ere, kaltegarri da. Ni uste nun gaztean nintzela, baina ez diate balio zera entzundako guztiek. Ikertzaile fama handiko batek zera esan du eta egunkarietan agertu azkeneko egun hauetan. Kirolari guztiek alkola hartu behar dute marka onak lortzeko. Eta baldin eta tabako erretzen badute, hobeago. Nor da esaldi honen egilea? Ziria. Ziria eta astakeria gainera. Bai, izugarria. Zergatik drogazale asko Indostan eta Nepalera joan ohi dira? Zergatik? Bueno, Nepalera ez hainbeste, Indostania bai, eta Tailandiara eta morfina handaolako berez. Droga izugarri produzitzen den herria dirako tropikalak eta... Badakigu tabako erretzea guztiz eta denontzat kaltegarria dela. Bereziki, baina aur eta gazteentzat omen da kaltegarri eta aurdun dauden emakumeentzat. Zer gertatzen zaie bada ama erretzaileen aur jaio berriei? Eta enbarazu guztian, intoxikatu, bueno, gertatzen diala arnaz egiteko oxigeno gabe, oxigeno gutxiagokin plazentan. Eta horren ondoren? Sindrome batekin. Bai. Sindrome? Abstinentziakin edo. Sindrome abstinentzian? Bueno, bai, gerta ditezke, jakina. Bueno, erantzuna... Bueno, honek laundu indiz. Bai, laundu dizula, bai. Egia behar bat galderan egon ziteken zera, ontzat emango dizugu, baina guk gehienetan nabaitzen duguna izaten da aurra txikiagoa eta pisu gutxiago zagutzen dela. Bai, hori izan nahi batzen duen esatea, pisuena. Bueno, ez gara... Ala da. Utziko dugu baiezkoan. Horre, esaera zientifikoekin sartu zarete eta hor gu galdu eitzin gara eta. Pediatriako galdera zan hau, bai. Eta ginekologia, eta obstetriziakoa. Eta zu psikiatria. Ez da toxikomania. Lenguan esan zen duen telebistako aurkezleke behar gendula psikiatria. Bale, arrazoi ditzu. Esan, tabako zaletasuna uzteko 3 bide. Bat, porrotuztia. Bestia, psikoterapia individuala, eta bestia psikoterapia... Bueno, badia nikotina artifizial batzuk orain, bere neurria jartzen duenak eta tolako tipoko tratamentuak. Baina psikoterapia honena. Akupuntura ere askotan aipatzen, zuzena da erantzuna dudarik gabe. Akupuntura askotan aipatzen da, bide egokia alda akupuntura? Batzuentzat bai, gertatu da egokia, batzuentzat. Bide asko izan daitezke, zigarruak, edo beste ozin droga usteko, eta bat akupuntura izan daiteke. Eta horrein badiote bat txikle batzu nikotinarekin atera dituzte? Baita, hori, bai, txikle batzu nikotinarekin. Bide egokia? Baita, norberak ze fede jartzen du nortan. Hor ote dago kakoa. Kako, baliteke. Nork idatzi zuen erretzeari buruzko esaldi hau. Conozco españoles que imitan tal costumbre y cuando yo les he reprochado esta práctica bárbara, me han respondido que ya no estaba en su poder el negarse este placer. Hori koloniako garaietako da esakizun hori, ez dakit nork esana den. Ez dakit nork esana den, ez dakit zuen laguntzerik ere. Hori esan zuena Fray Bartolomé de las Casas izan zen. Ja, pentsatu. Esan besterik etzen ema. Bai. Hemen pentsatzen usarengatik ez dugu korratzen, baina esateatik pagatu bai. Erretzea zergatik ez da bakarrik kaltegarri erretzaileentzat, baizik eta ondoan daudenentzat ere. Kutsaduragatik. Noski, kutsaduragatik. Erretzaileak barrura. Zifrak uste dut 30 edo 30 sartzen duela barrura, eta beste guztiak kanpoan geratzen da horrela hartzen dugu. Erantzun zuzenak 8 izan dira, guztira orain arteko puxtarriak, 36 zuen lortutakoa. Arantxa, handuz aurrera. Kaixo, Arantxa? Kaixo. Zer moduz? Ba, ondo. Zu, Balaxiren ama zaitu? Ez, amama. Amama zara, ezta? Zer muzko mutila da? Oso, ona.
Txintxoa eta... Oso txintxoa da mutela. Ea aizkorrera bidea erakusten diozun, Hombre, hoxen. Urbira eman berko du. Esaera zaharrak zuke laket omen dituzu, maite omen dituzu. Bai. Hori izan da aukeratu diguzun gaia. Entzun ondo esaera zaharrau, ea akatsa, falloa, non duen asmatze ote duzun. Kanpoan otso, etxean uso. Elkar lagundu dizeguzu, hor akats badago. Nola esan dezu, abe? Kanpoan otso, etxean uso. Altu lagundu dizeguzu, Kanpoan uso, etxean otso. Horrela, kanpoan uso, etxean otso. Errefrau luze xamar bat botako dizut, baina bukaera aztu gintzaigu guri, ea zu akordatzen zaren. Arre zankome, ahuntzak egin ditu bostume, 3 eta 2 eme, zer falta da amaitzeko? Arre zankome, ahuntzak egin ditu bostume, 3 eta 2 eme. Viva San Bartolome. Viva San Bartolome, holaxe. Zer adirazi nahi du atxotitzonek? Harriek ez du begirik. Zer esan nahi du norek? Bai, zer esan nahi du, bai. Mutiko kalkarri harrik eazten baldin babe, esatea harrik ez du begirik, esatien joi leikela. Joi leikela, Mutikoak harri botaka dabiltzenean, harri tiraka dabiltzenean, bere izan zaila, harrik ez du begirik, edo nori jo lizaiok eta uste baino leku okerra gora joan baititeke. Umea hitza erabiltzen duen errefrau bat esango aldi guzu orain. Umea hitza erabiltzen duen errefrau bat. Umeen hitza? Umea. Umea? Bai. Aztarrak umea egingo dik, imugitzeako. Imugitzeako, edo estela izan zitzen. Umeak isilik egon, olioak pixin arte, guri etxean beti hori esaten ziguten bintzat. Bazkari garaian ari ginena, umeak isilik egon zaitezte, olioak pixin arte. Bada esaera piloa, espresio bat edo beste latinetik hartuta duena, pater noster, sed libera nos amalo, eta bar, horrelako baten bat esango altzen iuke oraintxe. Esaera zarra? Bai. Latinetik. Trikilin... Trikilin. Demora joan zaigu. Nik trikilin hori ez dakit nola zen esatu baterako nik. Ez dut hau inoiz erabili, baina apunta dut daukat, esango dut, Doministikun kirieleizon, lapiko batean, 8 gizon. Baina zaik xamarra zen latino egitea, ez da? Banakin bauri baino. Herrien izenei zukoa ateratzen diete esaera zaharrek. Horrela esate maita esate baterako, errezil nekez jaio eta errez hil. Nola dio esaera zaharrak Betelu herriaz? Betelu. Betelu. Deabru. Ea? Deabru guztien ikullu. Entzundan eukan horregatik horrela da. Betelu, deabru guztien ikullu. Eta Oiartzun herriaz, nolako errafraua dago? Oiartzun? Bai. Pareta zarrak entzun. Oiartzun, pareta zarrak ere entzun. No, erantzun. Erantzun, Oiartzun, pareta zaharrak ere erantzun. Zer ematen du aditzera errefrau honek? Zirimiri, 10 badela ziurki. Zirimiri, 10 badela ziurki. Siria? Siria, hoxe, noski. Esaera zahar luze batek, honela dio, munduan 3 gauza galtzen dira alperrik. Pobrearen arrazoia, mendiko egur igarra, eta zein da hirugarrena? Alperraren indarra. Alperraren indarra oso ondo. Eta honen bestez azken galdera. Errezuak amaitzeko amen esan hori da. Azkeneko galdera dugunez, nola da amen hitzaz hasten den atxotitz ezaguna? Esatean, hori, no? Bai. Amen, zuhor eta ni hemen. Hoxe, amen, zuhor eta ni hemen. Zuhor eta ni hemen, pika taldeak 32 pusterri orain artekoan, saltsak berriz 36,
Eta laizter joango gara gure laugarren frogara, habilidade froga eta bestelako kontu ditara, dena den noski. Izerdi bizka atera duenak eta alperrak ez direnez, sariak zeintzu diren erakutsi beharko. Puxtarriak puxtarri, izerdi apur bat kostata 200 lortu ezkero, EASO kaleko bengoaren organua. Musikarte musikatxeak piano hau jartzen digu 300 puxtarritan. Etor bedi berori apur bat ilustratzera 100 puxtarrirekin, euskaldunak itsasoa eta mendiei buruz dena jakin daiteke. 80 puxtarriz, musika, poza eta dantza ifia aparailu honi esker. 60 gerekin gitarraren jabe egin zaitezke, edota akordeoia nahi izan ezkero, 50 puxtarri eta akordeoia zuretzat. Musika tresna txikiak badira, baina jolas berri batzu ekarri ditugu. 10 puxtarri nahikoak dira lote zoragarri hau etxeratzeko, euskaraz jolasean ibiltzeko ardatz. Eta opari kutxun zoragarri eta bikain bat, txiribitonen hartzatxoaren lehen guzu propioa. Saltsak orain artean 36 puxtarri eskuratu ditu, eta pikak 32, aldea ez da batere handia, eta orain azken froga honetan 35 puxtarri jokatzean ikusiko dugu edo donostiarrak edo talegazpiarrak ditugun datorren programan gurekin. Gaurko honetan ipiniko dizugun froga txukun egin beharreko itako bada, jan kontuak baititugu tarteko azeitunak ezurdunak ipiniko dizkizuegu guk, baina ezurdun horiek ezurra kanpo kendu inberko diozue, gero antxoa txiki bat sartu, eta azkenean enbotatu. Izan ere, azeitunak antxoa txiki bat baute tartean askoz gustago jaten ditugu guk behintzat. Eta presto zaudetenez, eta eskuak garbi jarri dizkizuegunez hemen hasi aurretik, 1, 2 eta 3. Eta honen bestez, kitxo, salsatarrak garaile izan ditugu gaurkoan ere, eta pikatarrak eguantxe apustuan izango ditugu. Lasai egon zaitezte ikus entzule guztiok, azeitun hauek ez ditugu salgai jarriko eta ez da txukundaderik eta.
Bueno, salsatarrak, azurtza familiarrak, datorren astean gurekin izango dira, eta egin dezagun halako rekonto txiki bat, datorren astean zenbat puxtarrirekin izango ditugun gure lehiaketan, 36 puxtarri lortu dituzte orain artekoan, eta 35 zera honetan, joku honetan, denaren 69 bazituzten aurreko asteetik, eta 140 puxtarrirekin datorren astean hemen izango ditugu, esan bezala salsatarrak. Balaxi, zuri lana egiteko txanda ez zaizu iritsi, Balaxi? Bai. Denen oso ondo zindoazten? Bai. Zuri azeitunak ze gustatzen zaizkizu gehiago? Ezurdunak, ezurgabeak, ala antxoakin? Ezurgabe. Ezurgabe. Eta txurik ala beltxak? Txurik. Txurik gehiago gustatzen zaizkizu. Bueno, apustu egiteko txanda da. Zuek ikus dezagun zema puxtarri dituzuen, 32 puxtarri lortuta zen dituzten, eta 32 puxtarri horiekin nahi duzun apustu egin dezakezu. Apustua sekretua da, hementxe papertxo honetan idatzi, eta zuk esango diguzu. Idatzi, apustua. 32 puxtarri horiekin, bera jaingo du zemateko apustu egiten duen. Listo? Idatzi duzu, ezta? Hoen bakizu ze tokatzen zaizun. Txirrimitoiari bueltak eman. Etxoen segundutxo bat, ea. Txiribiton, apustu txiribitonen irudia ez dela hemen. Izan daiteke? Euskalo, ezta? Etxoen segundu bat, Hone funtzionatuko duta. Honeaz. Eta txiribiton gainera, ez da zera txarra, Ikus dezagun, txiribiton hor zegoela, mirri, hortxe zebilera izkuta duta, eta txirri bera ere, etzela falta. Beraz, apustu orain artekoan ondo atera da, itxoin dezagun segundutxo bat, ikus dezagun zenbat puxtarri apustu egin duen. 32, beraz, orain baitxalo egin dezakeula, lasai. Hirurogeita lau puxtarri, Balaxi, ze eraman nahi duzu etxera? Ez alduzu pentsatu, esate baterako, 60 puxtarrirekin kitarra eramateko aukera badukazu, edo esate baterako 50 eta ardaz jokoak, edo 30 eta txiribitoren hartzatxoa, ez dakit, zuk esan barko ditazu? Gitarra jotzen balakizu esate baterako. Holaxe, torre aurreaino. Ea, ze gustatu gulitzaizu gezu eramatea? Soinua? Zuretzako data? Ez dira zuri esan Balaxi, esku soinua jotzen balakizu? Osabak erakutziko dio. Ez da? Josebak? Hoxe. Orduan EASO kaleko bengoak eskaintzen duen akordoi eskusoinu bikainori etxeatzeko aukera. Eta nola ez, beti bezala, zahor etxeak eskaintzen dituen txokolateak, goxo eginda amaitu ezazuen gaurko dondon kikilikon. Txirrimero eta txiribitonen zart azken diska, hori ere eskuratzeko aukera. Zegi jago txiribiton, txokolateak eta ardatz, euskaraz jolasean ibiltzeko, ardatz. Eta noski, etortze hutsagatik, etor etxearen mendiak argitaldapen bikainori. Beraz nahiko joku, eta noski, txirrimero eta txiribiton, eta musu galantak ez da, geroxiago. Honek, hau balda hartzioa. Bueno, zer, iren nobila? Gogoan izango duzue, seguru nago, Mirriren ametsura, maitasun istorio ura. Aspaldiko kontua da, lehengoan kontatzen hasi nintzaizun ura, maitasuna tarteko delarik, ara, enamoratuak Mirreo eta Julieta ditugu. Mirreok Julietari maitasuna eskutitz luze batez azaldu dio. Gaur bertarako zita egintunte. Eta balkoitik bisita egitera etorriko omen zaio. Ez, hori ez da Mirreo, hori traperoa da. Julieta nahastu besterik ez du egingo. Hori bai, hori da Mirreo. Eta azkenean gauzak argitu egingo dira. Baina, hoixe bera, Julietaren aita
honek ez ditu begionez ikusiko harreman hauek. Behe jondeiela, momentuz paretik kentzea lortu du. Oso ongi, oso ongi. Ez zara dirudizun bezain traketxa. Eta nola duzu izena? Mirreo ez pasara, beste izenen bat izango duzu? Kontxo, baina mutua da, eta nola hitz egingo du? Zer gertatzen? Zer gertatu da hemen? Nire bihotzeko azukre koskorra! Ara, bakizoa jatorronek, bekira, nire aita ordekoa lurrera bota du, eta orain gubiok ezkondu egingo gara. Ai, nire bihotzak ezin du guzti hau batera jasan. Pero, goazen linbailen hemendik, aita orde asnatu baino lehen. Goazen, beste hiri batera ezkonduko zarete. Beno, torizu ere, jateko zerbait topatuko duguta. Goazen. Orain Fiorentina etorriko da paisarekin eta ezkondu egingo gara. Eta zorion txubizi. Ai, ala porra nire aita ordeko zeken hori. Ai, Mirrea. Jakina ba, horretxegatik baita ospetsua. Pisako dorrea? Okerra dagoelako. Ai, zein leku erromantikoan eskonduko garen. Ai, arnazazu besoetan, Ba, bi eta Ai, ederra pasatzaigu, zer desgrazia. Zer ba? Apaizak, ez zaitu zela eskondu nahi. Zergatik? Eliza okerra dagoelako. Apaizak esaten du, ez dela hor sartuko badezpada. Zer egin liteke? Pisako dorrea zuzentzeko. Nola zuzen liteke? Pisako dorrea. Baiet esango nuke. Baina pentsatzen jarrita, sistima ona litzateke. Ondo, egintzazu aproba. Alde honetara ez, Bobolio, bota egingo duk! Beste alderantz! Beste alderantz! Niupi hori gizon indartsua! Ai, egia nire Mirrea maitea! Bihotzez maite zaitut, Julieta. Alla Quinquirriñera, alla Chamurrera, Julieta Plaza Berrico, tira di pestalera, alla Quinquirriñera, alla Chamurrera, Julieta Plaza Berrico, tira di pestalera. Orain bai, orain, Fiorentina kapaiza ekarriko du, eta ezkondu egingo gara. Zelako zirrara! Ai, arnazazu zure besoetan! Mirrea, arnazazu! Baina utzi ondo, Bat, bi eta hiru! Mirrea! Salto hau beto entzaiatu beharko dugu! Bai, ikasi egin beharko dut, Julieta. Julieta, goazen askar iesi! Ez nire, nora! Nik ezkondu egin nahi du! Badakizu nor ikusi dudan hemendik hurbil? Begi bakarra! Nor da begi bakarra? Gizon gaizto bat! Julietaren aita ordeak bidaliko zuen zuek harrapatzeko. Goazen! Orduan, beste nora baitera joango gara ezkontzera. Veneziara joango gara. Goazen, iesi!
jauna, guk ies egingo dugu eta zuk begi bakarra despista ezazu. Ikusi aldituk, neska bat muti bat eta emakume xaster bat, senyorita xaster bat. Ez? Ez diak ezurrik esan gero, Gazturra zaten badidak, ez pata usartuko dia tripazulotik. Segur ez dut ordon? Bania ba, gero. Zer? Itxoin? Ni presa hundia zeukeati. Jende batzuren bilan ebilek, eta harrapatzen ditudanean. Harrapatzen ditudanean. Zer? Geldi? Itxoin? Ezen diat marrauntatik pasa? Zergatik? Begi estaltzeko? Eskuinekoa? Jai, zeukea motel! Lehendik estalia zeukeat eta... Tira, estaliko dira! Hori! G! O! U! O! Ondo, Ezkerra estaltzeko? Motela aztia tutik ikusten! Lehendik batai! Izkutu batai! Eta orduan? Begi bakarra buruan jo, eta zuk ies egin. Bejon daizula. Orain bai ezkonduko garela munduko herririk romantikoenean. Egidazu salto nire besoetara. Alto, alto, alto eta ikasi. Ea? Ikusten mirreo. Ez da intraketxa ez. Orain bai ikasi dut. Egidazu salto, Julieta. Zen ederki, banoa, Badi eta iru. Mirreo! Ez duzu bat eta juzi da dedik. Ez azerretu nirekin, Julieta. Nahi baduzu, gondolan buelta bat ematera joango gara. Zein romantikoa. Begira nire bihotzaren taupadan. Begira niri ere nola egiten didan bihotzak. Guazen bada, gondolan ibiltzena. Guazen agu. Guazen gu ere zure tripa hori betetzena. Mirreo, nire bihotzeko azukreko eskorra. Nire bizitzako ilusioa betetzen ari da. Venezian gaude, eta gondolan gabiltza gainera. Bai, eta gero ezkondu egingo gara. Bai horixe. Une hauek ez ditut inoiz aztuko. Badakit, gondolero jauna, abestu iezaiguzu, abestitxo goxo-goxoren bat. Oso ideia bikaina. Gondoleroek oso ahotsa ederra izaten dute. Kanta, kanta! Adorna il mobile, vento, Ez da posible! Gure auzoko astoak hobeago kantatzen baitu! Hau belarko minak! Gondolero jauna, zaudin xilik! Eixo duzu entzuni xilik egoteko! Harrapatu zaituztet, harrapatu! Orain zu, Julieta, etxera eramango zaitut! Begio kerra da, hau beldurra, ni banoa! Izango tardia, mirreo! Trapero jauna bezala egin behar da! Ara! Eta orain hemendik aurrera, nik jantziko ditut gantzak!
Ederki amaitu da Mirreo eta Julietaren istorio hori. Eta eskutitz dezente bidali dizkiguzue zuek guztiok, Txirrimero eta Txibitonen diska zozketatzen genuen eta hori nahi zenutela eta Mirri eta Txibitonek egindago zozketan suertadutakoak hauexek. Loinaz Mujika, Zigor Arretxu eta Naiara Munoa. Datorren astean ere zozketa berea egingo dugu, Txirrimero eta Txibitonen disko hori etxeratzeko aukera izango duzue, eta galdera zein izan liteke, esate baterako gaurkoan oso froga politia izan da azkeneko hori, azeitunak betetzea eta antxoaz betetzea. Froga hori gure errealizadore jaunaren burutazioa izan da, berak asmatu zuen eta esan zuen, froga politia izan liteke esan genion, kuxia de honeko etzela behar bada, baina politia izan zitekeela telebistarako. Gure errealizadorearen izena jakin egin nuke, zuek bidali guzue, nola asmatu dezakezuen, oraintxe nik agur esatean, gure errealizadoreak zera bidaliko ditu hor, letra batzu bidaliko ditu, eta bere izena ere hortxe idatzita utziko du errealizadorea, x. Erantzuna baldin badakizue, Don Kikilikon, 625 posta gutxatila, Donostia eskutitz bat lehen bai lehen, garaiz iritsi dadin, eta badakizue norden Don Kikilikoneko errealizadorea. Besterik ez, launok datorren astean hementsi izango gaituzue, eta gogora berriz ere datorren astean Don Kikilikon.